Arratsaldeon txoriene, ze moduz, ze zigor? Ondo, ondo. Zazustasun zukia, azte santuko oporragia planetauta itxuzula. Era bat. Mallorcara soiaz. Mallorca. Bera, igual ideia bat ez gure txorienetarrentzat Siziliara joetia. Bito, Mediterraneoko beste uarte bat. Bai, oso politxa? Handiena. Haundina? Bai. Ze datu gehiago dakizu? Bueno, zure abizen handi datorrela, Bai. bueno, zure abizen... Sazia bizen. Hori da, mafian pelikulak eta asko izan direla handik, eta oso ondo jaten dela. Oso ondo jaten da, eta beraz, igual ja, egazkinan bilete igual garesti da, beraz, Siziliara bidaietuko danuk batera, errezeta honekin. Eta errezeta honen izena, die arantxiniak. Arantxiniak die, holan, han kalien eta jaten da bien, holako pintxo antzerako bat edo kroketa antzerako bat, da arroz bola bat. Laranjak inbarza arantxini, italiarrez laranja da. Bai, baina ez. Ez da hori. Laranjan formia daukolako lan borobila, eta nahiko handixak eta badie. Eta orduan itxe dituzte betegarri desberdinekin. Batzuk, urdai espiko eta gazta. Beste batzuk, galuziaekin, mahoneziaekin. Eta nik imiotena da, bolognesakin dala betegarri tradizionala, Siziliakoa. Beraz, eingo kontako zuzelan. Lehen da bizi, zartakin baten bolognesa saltza ingot. Azkenengo momentuan, hilarrak gehitxu eta gorde. Gero ingau risotto bat, 18 minutu kosinau gau etengabe nahastuz, eta azkenengo momentuan gurinan beste erdixa eta parmako gazta bota, nahastu eta gorde. Bixak epel dauzenean, arroz zati bat hartu eskuekin zapaldu, bolognesako jarada bat erdixan jarri eta bolatxo batein. Bolak irinetik, arrautzetik eta ogi birrendutik pasa, eta frijitsuko itxugu. Gero zerbizatuko saltza batekin tomatia eta albaka daukanak. Ona ez, momentuz. Hor badau, arantxiniak die Sizilian, eta gero Erroma aldian, dauz beste batzuk arroz bolak, baina txikixabak izaten die, supli. Eta zer daukate barruan, suplik? Arroza izan biharrian risotua asafraiakin, itxen daue arroza tomatiakin. Eta orduan da, gorrixka, die txikitsu hauak, eta urda espiko eta gaztakin. Arroza aprobetxatzeko azkenean. Bai, lehen urteetan txorienen izan genuen aritzu urdan pileta gurekin, eta bera, kirol entrenatzaile zen, eta kirol elikaduran da ibiltzen zen, eta berakin ingen duen olako errezeta bat antzekoa, baina motza, berak esatezuen zerbait, nahi zuela, lasterketan zehar, ero jateko, eta gozoa izatea. Tegen ituen olako bola batzuk, baina gero zeukaten maspasak baita eta gazta, mozzarella gazta barruan. Bai, zuri maspasakin. Baina egia zen oso goxua eratzen ziren, da, bada, street food, ero kaleko, olako, elikagai bat, errexa jatekoa, eskuarekin jatekoa, momentuan jatekoa, eta behin, aurratuta dituzunean osagaiak arroza egozita, betegarri egin da daukazunean, errez montatzen dana, eskatu ala, frigitzen zoaz, eta hori eskatzen da, nolako kale janari aietan, ez? Bai, azkenean prest aukitzia, momentu baten frigitzia, eta bai, ez da. Janarixa, egin ja. Bai, horrekin, itxura handia dago, han Palermo, bertako hiriburuan, Siziliako hiriburuan, horrelako kaleko jakiak ero, modan daude, eta hau tartean dagoela, esan dezagun hau izango zen bertako ezagunena, eta hor Forbes aldizkariak jarri du Palermo munduko 5. herri interesgarriena holan kalean janaria jaten. Bai, deitu, Bai, ezkenean, kaleko janarixa eta erlazionatzen dugu asko, Asiakin, eta Hego Ameriketako herrialde desberdinekin, baina beitu egisa da, Europan bebarruan aurkitu geikela olako... Paraski postutxuak. Eta ez dutela zetan, batzu baita hori ez, kaleko janaria relazionatzen du janariez osasuntxuarekin, eta guztiz kontrakoa, ez? Azkenean, hor aukera dagoela baita, kalidadezko produktuak egitea, badaude batzu, izen txarra ematen dira, eta denak gero hor sartzen dute talde hortan, eta ez du zetan horrela izan behar, ez? Behintzat, Tailandiako esperientzia bizi izan genuen, han kalean aukera dago toki pila batetako janari oso ona jateko, janari askarra, eta kalidade honekoa, eta oso goxua. Guk kalean daztatu genuen guztia, ikusgarri zegoen, eta, kalean zegoen usaila kombinazio bitxia zan, zegoelako herrialdez berdinetako jakiak eta kalean prestatzen zituzen. Eta probauzen itxuen olako xomorroak eta olako gozak? Dena probatu genituen, da... Hori badau txiloen grabauta? Hori txiloen grabauta. ETV nahieran? Bai, horreko txilo eta Tailandia? Bai, matxin saltoak eta hango kokoarrak eta danetik jangen duen da.
soja zaporea zeukan arek. Zapore gehiagit zeukan, egia esan. Ontzen dosunakin azkenean. Bai, frejituta eta kurruskari zegoen dara. Kurruz. Horre xomorro golan lurreko harrak moduko batzuk gauzen. Eta horre ziren xamurrauak, baina ez da horra Amazoneseko reportaietan ikusten dio modun, horre ez da izu zuaitzak bat erori eta barruan dauden horako arlodi batzuk golen hartzen dituzten eta kruntzik horako bitx berde bat atatzen da. Eta horre xamurra, antza oso goxuak ei dira. Probatin behar. Probatin behar. Bai. Bueno, apioa, zuri lapurtu dotzut. Zenik berez, boloñesian dako eta badakit osagai nagusi bat, nagusisa ez, garrantzitsua ere, bai, botatzen zaio. Garrantzitsua dela ez, botatzen jako, zapore hori emateko, baina bakitzu ze pasaten gaten. Azkenean, bakarri bidauzu olako ostotxo. Bai, eta gero etxean bueltak izango zuela. Claro, orduan erosten dut apioa, eta gero ez dakizein apioakin. Ze boloñesetako bakarrik erabiltzen dut, eta jendeak botatzen zalan krematara, sukutara, eta hola. Saldari, nik aragi salda egiten duenean, apioa beti botatzen diot, eta apioak, bai, eta egia da, bai guzen dauken ona, egizan, gure nire amagatik, baina nire Tio Santosek, osabak, apioa beti izaten duan hortuan, eta hartzen dituzu 2 adar, eta oskailuan luze irauten dute apioak. Eta ni batez ere saldari botatzen diot. Saldari oso ondo geratzen da, baina gordinek ere zurituta, ensalada bat eta botatzen bai duzu, zapore puntua handia, freskotasun ematen diote, eta zuka bestuzu jakingo, baina duela 2 urtero aipatu izan genuen txorienen, apioarekin badago anekdota bat, Bugs Bunny, ezautu duzu. Bagizu, bere ahotsa jartzen zuen aktorea, asenario jaten hartzen zen beti Bugs Bunny, ez? Krunz. Asenario ez zitzaion gustatzen. Ezin zuen asenario ikusi. Eta orduan, behar zuten zerbait, koskaitean, antzeko hotza eta kurruskari hori. Eta apioa jaten pasatzen zuen, grabaketa guztiak. Orduan horren apioa asenario baino? Askotan behitu nik apioa bakitzu zen. Apioarek, asenario ezin zuen ikusi, eta apioa hartzen zituen olako adaskak, krutz. Azkenean, asenarioek dauka hori ez, dauka gorputza eta dauka gozotasuna. Askotan ataratzotuzue, humusa eta eskatza dosunien taberna askotan, batzutan ogisa eta emate dotzue, baina beste batzutan, eta dotzue, olako kruditeak deitzen dienak, eta gordinik doia zen, asenario olan makiltxo luze batzuk, eta apioakin bebai asko ataratzen dago, baina niri, apioa gordinik, ostras. Obeto arantxiniak, bai. Bueno, arantxinian historia, uste dute hor, Italian, arabiarrak egon ziren garaiti datorrela, eta garai hartan, ohitura zegoen, mai erdian, arabiarrak egiten dute moduan, ez? Jaki guztiakan atera, arroza, aragia, barazki ezberdinak eta antza, uste da, eskuakin hartzen zen, ez? Egiten zen, arroza tal bat hartu, holan eskuekin pixka landu, aragi pusketa bat jarri eta ero bertako hauntz gaztarekin ero lagunduta jaten zutela. Eta hortik ero hori, denborarekin, moldatzen jun ziren, ero hobetzen esan dezagun, eta gero bilakatu zen gaur egun ezautzen duguna, ez? Ja hartu, bertan ja nahita espreski, bola ero, baita kono formarekin egiten dira, ez? Olako iruki antzekoak egiten dira, ez? Bai, triangelutxo batzukin, holan. Eta arantxini, lehen esan du, arantxini, gaina kolore laranja eta olako bola hundia egiten dienez, arantxini italiarrez da laranja. Horregatik, laranja deitzen zidoten. Eta gero hasi ziren, hartu, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasatu eta frigitzen. Eta, arrakasta izan zuen, da gaur egunera arte iritsi da. Eta handik, aukera baldin badukazue, Siziliera joateko, zeuro, hango herrietan da. Ni egondan hau, eta Horminan, eta gero Hegoaldian, egondan hau oso politxa da. Eta hor badauka gainera sumendixa, herri txiki bitxixak, ondatza pila bat, janarixa oso ona, eta Viteli taberna. Viteli taberna gainera El Padrino pelikulan agertutako, eszenatoki politxo horretan, eta hor agertzen zen, eta hor, ez dakit, honek itxeitxusten arantxiniak edo ez, baina seguro ondo jango zuela. Eta Viteli, ze garaitan egon zinen, ze niri esan diate, udan aldala Siziliara, niri ezin dut beroarekin. Eta bero handia egiten duela. Ni Aste Santuan joan nintzen, Aste Santuan 2000 eta 17 edo izango zen, ez, 2015an. Bai, aspaldi.
aspaldi. Eta bai, osea, itxen zen kristoneko berua, eta ondokan... Aste santuan. Eta ondokan apirila zan, beraz, ez dut imaginatzen abuztu ustaian nola izango zan. Bai. Imaginatzen dut berua izango zara. Eta Siziliarra entzun zen, bueno, badaukatean 5 milioi hiztunek, bertako hizkuntza Siziliarra hitz egiten dute, eta, bueno, ez da bakarri italiarra. Orduan, antzekoa da, horako, bai, hizkuntza bat, ez da euskera moruan, ez? Erderaz entzuten badozu eta euskeraz ez dago inuser ikusirik, bi hizkuntza, bueno, totalmente desberdin die. Baina hor, entzun zeike, daukala, ez dakit italier joera bat edo, italiarari, baina badauko hori, ez dakit igual azentua zan, da holan mugitzen zabela eskua, da igual horregatik izango zan, baina bai, badauka antza. Kanpotik, hontxe gero barrutik esango estia, bai, zera esan zeike hori? Errezeta nola da, Patri? Errezeta, hementxe oinarrixak gabi zeitzen, orduan, hau da... Arrozaiteko, ez? Arrozaiteko, hau utziko apurtxu bat txigortzen, hemen jarri dugu gurina, eta tipula, orduan utziko tipula gorritzen. Eta hau ja, bueno, apurtxo bat, gorritxuta edo gure guk nahi dugun kolorian badau, eta hemen gehitxuko aragixeatua, gure boloñesa eitzeko. Ingo, bueno, boloñesa askar bat. Bakizue boloñesak bebai, bidadala bere denbora. Jendeak pentsatzen dau, boloñesiaik da buruzitzen doztatzunien berba, jendeak pentsatzen dau, boloñesa dela, bakarrik tipula aragixeatua, tomate apurtxo bat, eta kanpora, baina honek bidadau denbora asko. Nik itxotena da, igual, etxian nagoenean eta 2 ordu, 3 orduz, haukitza dut zu moteleko gai horretan. Bai. Eta hor haukitza dut denboraz. Orduan, ontxe aragixa. Vale. Gatz, apurtxo bat. Hau zein, duzoko zaragi, pixka, behiana, o... Txalana da, baina, bueno, bebai. Oso ondo. Bota zeike. Bai, nasketa, txerrikiena, eta... Eta hau, inja dauenean, hau apurat txigortuta dauenean, gehitxuko zau tomatia. Eta ardua. Eta salda, eta utziko kosinatzen, hogei minutu txuzen. Nik egia da, normalean, bueno, txuriakin ingozu, nik bolaizan beti normalean gorriakin ito, ardo beltzakin. Aprobetxatzeko, bota betzaten ez honen txurixe, da honi txurixe, zapore berdina ukitzeko, eta jasangarria izateko. Bai. Eta gero, esan dagoa, nik gero boloñesa atengo du, baina, bueno, beste boloñesa atengo duzu, ezberdina da guztiz, eta, bueno, esaten duguna, hemen aukera irekiten du horrela, eta batzuei, nahi bote tradizionala probatu etxean, eta bestela, bueno, bigarren aukera bat ere izango dugu. Esan dago, Sizilia, hori Mediterraneako bigarren uarte handiena da, bigarren ez, uarte handiena da, eta, bueno, agenteak, Aita Bitxiaren pelikularekin, ez? Normalean El Padrino batzen du, ez? Il Padrino The Good Father, ez? Eta baina hori baino askoz gehiago da. Esan dugu, gastronomia zoragarriak, gero bertako 3 produktu badauzkate izendapenekuak, bronteko pistatxoak, gainera itxen die, honek, kanoli siziliarrak. Diela olako biribilki batzuk olan ostor zendiakoak. Bai, errezetia, ez? Bai, eta gehitzen dutzi hori, eta pistatxos ontzen dauean, pistatxuekin, eta dau. Bueno, patxino tomateak ere badau, Al patxino ez, patxino tomateak. Eta Nero de Albola ardoa ere bai. Orduan, bueno, bauzkate beraien produktuak, eta errezetak hainbat eta hainbat uartekoak direnak, baina gero, bueno, dena bezala, ez? Zabaldu iten direnak, eta gero, mundu guztira iristen direnak, bai da Euskal Herria ere. Hori da. Hementxe, bueno, hauia, honek nahiko koloretxo dauka tipulore. Orduan getxuko zau, arroza. Nik aukeratu dut, risotorako den arroza, dala arborioa, baina, bueno, gaur egun edozein dendetan gainera daukotzu ez, gaur egun edozein dendetan aurkitzu leike. Eta orduan, hau aukeratzen dugu, ze gero, nahi dugu arroza egotia, holan, itxaskorra, ez, buelti emoteko. Eta horregatxik aukeratuko dugu. Baina aukitzen bozu arroza bat, borobila dana, paellak eitxeko eta sushi eitxeko bebai, horrek balixo dauz. Bueno, Japonian, bausolako onigiriak dela arroz bolak bebai, eta joten dienak betegarrixakin. Adibiz, bueno, kultura askotan dagoelako olako gauzak. Nere lagun baten amamak eitzen zauen, eta bera zan, ez da gizan, Palentziako edo Valladolideko zan, eta berak eitzen zauen lentejak, normal, eta batzuk itzen dago ez, lentejei arroza bota. Eta bere amamak itzen zaben, olako arroz bolatxo txikitxo batzuk, arroz txuri egosia, batzuk plantxatik bota, eta horrekin zerbitzatzen zauen dilistak.
Eta holan, bai, zan interesgarri izan. Nik enauen sekula prou da. Nik kroketak egin izan ditut arrozarekin baita. Kroketak ere badaude. Arrozesne kroketak egin ditu, oso goxuak egin arrozesne holan trinko bat, egin behar duzu arrozesne normal bat, baina pixkat lehor samarraua, gero hartu, hotza dagoenean, bolatxoak egin, bolatxo horiek pasatzen dituzue, irinetik, arrautzetik, eta gero, bueno, hor pistatxo birrindua, galleta birrindua, holako nasketa batetik, eta gero, frijitu ite dituzue, eta benetan oso goxua geratzen dira, eta, bueno, interesgarria dan zerbait da. Hemen bota dugu, ardo txurixa, erdixa, arrozai, eta erdixa, aragixai. Vale. Ontxe joango gara, ba, gauza gehiago botatze bat eta bestiai. Honei. Bi eskutara. Bi eskutara hori. Honei, tomatia. Vale. Tomate birrindua, ukitzen bozu bai holan tomate osua, bota. Eta ontxe, bueno, joango gara, gauza gehiago botatzen gutxinaka, eta gauza zu trapotxo bat, bezaz? Bai. Galdu gabe, hemen hartu, behiratu ondo, eta gero, bagizu, ez badu zerbaitekin geratzen, EITB nahieran, aukera euskazu errezetak aurkitzeko, eta nola prestatu eta hori. Hoixe, orduan, ontxe gehitxuko zagoenei salda. Bai. Eta, bai. A ber. Bat, bi. Iru. Begiz. Begira. Etxian guraso egiten duten moda, begira. Eta honei beste 100 gramotxo. Orduan, hau mugitxuko gutxinaka, ja egon arte. Eta honei be, utzeko zau. Bai, lurruntzen likido guztia, ez? Lurruntzen, hori da. Orduan, guz egitxuan gatoz, hau enjegoten danian. Bueno, honek badaukaia koloria, usaina, temperatura hotza falta jaku, baina, bueno, hemen egongo da gorzigor abanikatzen, eta risotua inja dauenez, botako zau gurinan erdixa, eta gero gazta, parmako gazta apurtxo bat. Parmako gazta espaldin badauko zue, bai, bueno, idea zabal gazta edo gazta holan ondu bat. Orduan, hau ikusten dugu ze krematxu da bilen, eta hau berez, lehen hau biko gauen, eta hotza egondanean, hobeto eskuekin eta manipulatzen. Gorputza hartzen du, ostutzen danean gorputza hartzen du eta lantzeko eta arreza izaten da. Baina, bueno, guk hau sartu dugu, erretilu hau sartu dugu, izoskailuan. Gero, hamen jarriko zabalduko. Eta ingo du erdi japoniarra, hori sushi egiten dutenean moduan hartu eta ostutzen. Hori da, zabalduko. Bueno, Siziliako patri beste kontu bat. Kontau. Beraien gastronomia, horren aberatza da, gozogintzako errezeta bera, 20 kilometroko tarte batean herritik erdira, aldatzen dela, pila bat. Orduan, nahi dut esan. Hemen guzkeria bezala. Pantxineta bat. Hemen guzkeria bezala. Erri-zerri. Baina, han errezetakin, pantxineta bat inaldozu, errezeta, eta ondoko herrietan eta pantxineta ez da izel botatzen diote. 20 kilometro arago joten zarete eta pantxineta bera egiten dute, bai, oinarria mantenduz, baina aldakaetan bat emanez. Eta horien, bai ikusteta pixat, ez? Hor gozegu gile, eta polilla da. Gozotegi bakoitzak bere ikutu ematea, eta bere berezitasuna, ero ezberdin itea, ez? Hori, nik uste dut ondo da. Bai, oinarri bat, ez, pantxineta izan behar du, ostorea, gozogile krema eta almendrak, baina gero, batzuk kakao pixka bota, besta... Kafetxo bat, apurtxo bat, bai, zukin zinun, kafiakin, holan, gozogile kafiakin, honek zaitze, profeterolak. Bai, ez nire gainai botatzia... Bai, horrekin me bai pantxineta bat, ez zantxarte gongo, Zer zaude, pantxineta deskatzen nire, Patricia. Indirekta bat. Vale. Bueno, platera zelan doian. Hemen, boloñesia saltza lehortu dugu, egon da hor kosinatzen, eta ontxe bota dutzat hilarrak. Hilarrak ja egositza dauzela. Orduan, hau joango da betegarri bezala. Zigor dauka hau hemen, gure arroza abanikatzen, ez da? Ostutzen, alegia. Eta gero, ingoitxuguna da, nik hemen, badazpada da, ekarriot ura hotza, eskuak hemen pasatzeko bolak itxeitxudan bitartian, zebiakot. Eta orduan, joangonez, olako bolatxo batzuk eitzen, arrozakin, betegarrixakin, eta arroz gehiagokin. Gero pasako itxugu irinetik, arrautzetik, eta hogi birrindutik, eta hoi modona, frejitxu, gure arantxiniak. Arantxiniek, ze puntuazio eukiko zaben TripAdvisorren?
Baina hor, Patri, lehenko TripAdvisor hori zer dan azaldu beharko da jendeari, ez? Bai, TripAdvisor da webgune bat, nun existetan ranking bat jatetxiena. Orduan herri bakoitzak baduka bere TripAdvisor zerrenda, eta hor jartzatzu adidez, Durango, lehenako bika, bigarrena Mesoibarria da, holan jarteitzu, zerrenda bat. Puntuazioa jendeak ematen duela, ez kaleko jendeak. Bai. Eta ez tozu gainera zertan, han bazkaldu bihar, gero, iritzi xagarteko. Beraz, batzuk eta, lagunak izaten badie, naiz eta ez egon, iritzi ona jarriko. Bosta, ez? Bosti zarreman da, venga. Horregatik filtrua bebai egin bida, Bueno, kontua da, hau dator, hemen, Kanadako CBC irrati telebistak hor gertatu zen, olako iruzur baten berri eman zuela. Non, jatetxe bat agertzen zen, zeuskala, ez da, 3.678 balorazio, bost izar zeuzkan, eta jatetxe hori esan existitu ere. Benetan? Esan existitzen. Eta hon norri izan zen, hango humore gilea batek, Charles Deschamps, okurrentzi bat izan zuen, bere lagun bati jatetxea zeukana, jatetxea popatara bialdu zuen, bezero batek, bere 20 lagunei ero esan zielako, jatetxe honi emaio zuen puntu bateko balorazioa esanez, hori, bera jantza, ardoa gainera bota zioten, da, oso gaizkiko, zuk balorazio hori jarri zazu, baina bere 20 lagunek, izar bateko balorazio eman zioten joan gabe ero, eta, jatetxe hori kalte handia egin zion. Jo, imaginatzen dut. Eta honek esaten zuena, kontu zibeli bat da, olako aplikazioekin, ze iruzurra ere, egin alda. Eta oso errez, baina. Eta berak esaten zuena, sortu zuen jatetxe hori, bere telefonoa jarri zuen, eta jendea deitzen zuen, haizu, erreserba bat egitea nahi du, eta ez, beteta daukau. Urrango 2 hilabetetarako beteta daukau, eta ez daukagu tokirik inonen dako. Eta jendea jaten zuen, ze toki hona ero izan behar zen. Eta jarri zioten, kriston balorazioa, eta esan existitzen jatetxe hori. Arriskua, bai, hori orduan zuketan izortzen du oin, girotuto jatetxea, eta... Nun baina? Miramonen jartzen dugu hemen, Baskulinari Center ondoan, girotuto jatetxea. Eta esatotzagu taldeko danei, 5 izarreko iritzi bat zartia. Euskal Telebistako guztiei, 5 izarretakoa jandu zora ez da jartzeko balorazioak, eta hemendik hilabete batzu barru, jendea, hori, eta ainaziko zan deitzen dugu gartuko, sentitzen dut, urte erdirako dena hartuta daukago, ez dago tokirik inontzako ere, ez dakizan. Eta begira, onerako, ero txarrerako, holako gauza batzuk ondo daude, referentzi bat hartzeko, eta egia da, herri, Palermora juteza, Siziliara, ez duzu ezer zautzen, sartzen zaulako toki baten, eta referentzia moduan ondo da. Referentzia moduan bai, baina azkenian nik uste dut hori lehen ezadotzutena filtro bat egin bidala, ez? Eta, ikusten duzunean dana, zoragarria da, ikusgarri, hor, egongo di asko direla, baita faltzuak, ez? Bai, asko. Eta igual lagunenak edo ez dakit. Eta askotan nire bai, Grazi Seitzeo ez da olako bidai blogak eta. Bai. Ze asko esaten da, asko igual, erroman egon die, 2 egun, eta jartzotzu horako post bat, erromako izoskirik onena. Danak probau ditxozu, edo beste blog baten irakurri dozu onena zala, da zu juen, da beba izan dozu onena zala, baina bakarra probau dozu. Eta azkenien, holan itxen die, horako bola batzuk, eta jendeak esaten dago, ez jo, Bilbon pintxorik onena, hau. Eta dana joaten die leku berdinera, benga, beti berdinera. Eta ez dituzte estatu, beste 20 berretakoak ere, zoragarriak izan aldiela. Hori da, orduan bakoitzak hartzeko zuk ezadosun moduan, erreferentzia bezala. Bai. Bueno, zuk azaldu pixkat hemen zer izan, zen nik horrekin beste hauza badukat esatekota. Bai, behitu. Hemen nabil, olako, bola batzuk eitzen, hau ez da munduko gauzarik garbiena, baina, gero joango gara, frigitzen ez, gurot esan zikindu itxen zarelata. Bitu, lehen, oderrekorreron gara itzeiten, taberna bat zegoen Bilbon. Txoin, bakarrik gurot kontatzia, hementxe. Zapaldoskoakin, oinarri bat, arrozakin. Ontxe, boloñesa koiaratxo batekin, hementxe jarriko erdigunean koiaratxo erdi. Eta ontxe, arroz apurtxo batekin gehiago, eta estalingo. Gero honek irinetik eta pasako itxugu, baina, momentuz joango nazitzen. Bai, basauen Bilbon. Taberna gure, gu gazte ginenean, kontatu didatenez, eta hor, matxakauak zeuden zapore guztietako eta kolore guztietako. Eta matxakauak TripAdvisor zeda, baina matxakauak zeu dira gure gaztientzako. Matxakauak usteo dala, eneiz batzen, ziela,
patxar bat, likore bat azpia, gero zaporea emateko olako fruitu, olako zerbait, eta gero gazea zeukan zerbait, gaseosa izaten zala. Gero, taberna horretakoak, barra garbitzeko erabiltzen zuen trapoa moltzua hartzea, holan jarri, pau! Eta zeituan eran behar zan, eta horrek aparrarekin antza gora igoten omen zan, ero. Ni esan nindaiz olako gauzen salea izan inoiz, baina kontua da, barregarrian zala, erabiltzen zutela, astintzeko, trapua. Zure eskuan nidakit hori baino garbia bat, trapu ura baino garbia bat zeudela, desente garbia bat, eta hori. Bueno, esatea joan izena, internet ondo dago, sarea ondo dago, baina ni daukan lagun bat, gaixori dagoenean, ero bere umea gaixori daudenean, lehenengo gauza interneten sartzen dela. Eta internetek informazio pilo bat dauka. Eta bere filtroa ere pasatzen du, baina beti txarrena hartzen du. Bai. Eta orduan, gauza batzutarako ondo da, baina denei ezin zaio kasu egin. Eta horre ere filtroa jakin behar da, jartzen da. Segun umea espadu arnaz hartzen da, morea jartzen ari bada, ez da interneten sartu behar jakiteko itotzen nahi dela. Baina hortik ateratzea, edozerekin jatea zaio hemen grano, hori gero bihurtuko dela ez dakit zertan. Baina interneten edoze gauza behiatzen bozuelan gaixorik bazauz, danak minbizixadi. Dana txarra. Dana txarrak, dana hilin bizara hil zorixan zauz, dana! Eta horretako jumarza teledendan, ze teledendan dauenak dena sendatzen du, denetarako balio du, teledendan dauen edozera hartzen duzu argaldu iten zara, sofan egon eta pedal batzuei emanda horrelako tabletak ateatzen zaizkizu bapate, teledenda da etorkizuna, bai, hori eman duzu. Eteben badau teledenda? Ez, eta egongo bazan utzingo nuke katea hori. Hau txikitik esako da, ez badaz, batean teledenda jartzen duten hemen, eta... Nik erderaz entzun da baukat, baina euskeraz nola izango zen teledendako iragarki bat, saldu arantxiniak teledenda eran. Arantxiniak jaten baituzu, lirain eta eder geratuko zara beraie bezala. Forma borobilduak hartuko dituzu, baina lasai hori ederra da, polita da, simurra kentzen ditu. Eta gainera indarra izango duzu, egun guztian lan jolastu, siesta gozatzeko nahi duzuna. Janitzazu txorieneko arantzineak. Bi baten prezioan, oraintxe deitzen baduzu hemen agertzen den telefonoa. Hola negozioa, bi baten prezioan, Patri, hori ez da negozioa. Ordain du hiru eta bi eramango ituzu. Bueno, venga, hombre, diru pixatik marko, biteri. Bueno, oinek bolak pasako ditugu, lehengo, irinetik. Kroketa batzuk bezala. Irina, arrautza, ogi birrindua eta olixua. Beraz, hauki hor utziok platera prestatuta, honek ez? Paperakin. Bai, gero, olixo xurgatzeko. Horri pentsatzen egon naiz, Patri, guk hemen ingen ituen arantxini horiek, kroketak horiek, ingen ituenak arrozesnearekin. Arantxini antzekoak inalditula, arrozesne batein trinkoa, ez? Eta ero azpian txokolate bihotza jarri. Txokolate olako laukitxoa jarri, gero bola, forma eman berriro arrozesnearekin kanpotik, eta gero esan dakoa. Irinetik, arrautzatik eta koko birrindutik pasatu. Edo gaieta hola mamutu batetik. Ero, frigitu, eta hor, holako txokolate bihotz bat, ero arrozesnea txokolatearekin... Eta koiara bat zigor. Bai, erra eratzen da. Hau, koiariak inzabalgu, bestela, gero, hau eta olixo berora da hori ejaku komeni. Beraz bitxu. Bale, zu besta dago, hau beroa dagoenean, hemen arantxiniak eta behar duguna da olioa bero egotea. Holako zerbait egiten dugunean, hau ez da bexamel bat barruan gero nahi duguna holan krematxu ero urteta. Hau, biguna ateako da, bai ero, bai. Orduan, olioa bero egotea, eta aldala, holako lapiko batean altura ez ibiltzea bueltak eta ematen, ez? Hobeto, beti. A ber. Eta holan, bapatien itxeko, azkenian barrukua ikusi duzue kosinauta dauela, ez? Gure boloñesa saltza eta gure arroza bebai egositza. Berez, bakarrikin bida kanpotik kurruskari geratzea. Zuk tastatu zen nio, aukera izan zen Sizilian probatzeko? Eta nola ematen dizute, papel batean eta kukurutxoa dira txurroa moduenan 10 bat ekarri da... Kalien bazauz, atarakotzue holan... kukurutxo batekin eta paper batekin. Baina jatetxietan eta ataratzuzue platere baten saltza batekin lagunduta? Beti tomatiakin. Beti tomatiakin. Orduan holan zerbitzatuko ditugu guk. Itxu atara bat, erakutsi gure txorienetarrei da guk segitxuan jarraitzuko honek frigitzen. Bota, jarre. Venga, bitxu. Auzo lana. Auzo lana. Eta azkenak ingoiaz.
Elkarrekin lanean, ze ondo iten dantan, eta etxean bebai, etxeko lanak eta etxeko garaian, banatu eskero lanak, askarra egiten da dana, eta aukera dago. Benetan, ez dut ziko nik zubarik ez dakiz zein golan zukaldonetan. Zela zeingo zendun. Benetan ez dut. Aspertu, agian, hortako ni entretenitzeko. Laguntzeko. Laguntzeko. Eta etxean bebai, Etxeko lanena benetan egia da, Eta TripAdvisorren eta hau filtroa jarrita, hori ondo dago, eta egia da, toki askotan. Jendeak ohitura daukala, eta nire noa esaten. Egia esan, juten izan lekuen batera, ez daukate hortan sartzen, bai bilatzailean, bilatzaile orokorrean jartzen dut, herri honetako jatetxeak. Eta egia da, sare web horri honek saltatu egiten dizula lehengoetakoa, eta hor begiratzen duzu, baina nik hor begiratzen dut, baina gero toki pila bakeio agertzen dira herri horretako erreferentziekin. Eta gustatzen pixka danetik begiratzea. Danetik begiratzea eta zure iritzi orokorra suertatzea, baina nik pentsa dut beti onena, izaten dela bertakuei galdetzea eta han izaten den lagun bat edo ezagutzen badozu, Izabara joan bizara asteburu honetan. Ezagutzen badozu lagunen bat Izabakua edo Izaban egondan zure lagun bat asteburuan, horrei galdetzea nik uste askoz bebeto TripAdvisorren behitzia baino. Ni baku ze egiten duen beti, Patri. Zer? Juten naiz da begiratu egiten du. Eta jende pila badago, eta gainea han jaten da kotxe pila kanpoan da, normalean ondo jaten da. Hori izaten zan, ez? Karreteretan da horan bidetan, kamionero asko zeusen lekuen, izaten zala ondo jaten zan lekua. Edo merke. Edo merke, bai. Ondo eta merke. Edo parkin handia. Edo bixak. Edo bixak, bai, normalean ondo. Hemen txek gure arantxiniak ezagutzuten moduan tomatiaz eta albahakakin zerbitzatzen die. Nun jarri bat dituzu, Patri? Betxu, jarrikot bat hemen olan guretako probatzeko eta gero argazkirako... Eta zein gozu, puntazo bat, ingo diozu? Japoniako banderia, ingo italiako, horan, gorria, berdea... Berdea bauka baita, Bai, baina bada apur bat olan, ez? Italiakoa pizza eta esaten da. Dala italiakoa ez edan gorria, gaztan txurixa, eta gero albakan berdia. Bueno, hori esaten da. Gu daukau letxugan berdia, daukau bizkaitarra saltzanen gorria, eta gero daukau zuria... Berakatza... Gazta, zuria, eta... Jazta? Pitu. Ikurri momentu batian. Hemen txe, gure arantxiniak. Atara sardixka, atara labana. Hemen polikian ikustot, erditi moste izango da, Patri, erditik, eta boloñesa nola barruan dagoen erakuste izango da. Azu bat zuetako. Bai. Eta ontsa ikusiko zela geratu dan, barrutik txan. Beitu. Hemen txe dau, arroza, eta hor boloñesa saltza da aragisa erditxik. Beraz ontsa... Txura da daukala, Probik, hau ez? Bai, noski, hortarako etortzen gara egunera. Magnifico! Ragazza! Honek bosti sartripa da izan. Bai, riso, eta gure bihotzetan. Eta ze politian izkuntza jakitea. Bueno, lagunok, ni baita Italia aldera joango naiz, baina aukera bat emango izuet barazki jalentzako boloñesa bat jateko. Eta ez, soja texturizatua ez, dilistak erabiliko ditu. Ingo duna, tailarin batzuk dilista boloñesarekin. Oso erraza eta askarritekoa. Sasi boloñesia duen. Barazki jale boloñesi. Hori da. Bueno, lehengo, ipiniko dugu lapiko batean erregosten tipula baratxuria eta zenarioa. Apioa egituko dugu, ondo erregozi, eta horra zer botako dugu? Gure dilistak egosita daudenak. Ardo gorria botako diogu, lurruntzen danean tomate saltza eta boloñesa egin da izango du. Eta gero, tailarinak uretan egosi, eta egosita daudenean boloñesara bertara gehituko ditugu. 3-4 buelta eman, eta gazta pixkatekin zerbitzatu. Ez dauka... Zuk egin duzun, azkenean boloñesa egiteko prozedura berdina izango. Nik aurratu ditut hemen dagoeneko barazki batzuk txikituta dauzka. Eta honek ze dilista mota dira? Ze dilista mota bakitzue askotariko dauzela, belugak, esbeltzak, pardinak, honek txikitsue dienak, dupui... Ni pardina ustetzen. Pardinak nire bai. Hori txikiak. Eta beluga esan, beltza
asko gustatzen zait, eta erabili izan dut, baina ez dut aurkitzen. Nik lehenengo aldiz ezautu nienean horiek, izan zean Ezkarain. Ezkarain saltzen zituzten graneleran, erdialdean zegoen denda batean, eta han ezautu nituen, eta ja, begitatik sartu diren da. Bai, politxa di, holan berdetxuak, eta txikitxuak, eta probatu nituen da fina dira, egia da oso fina direla. Baina betiko pardinak... Bai, nik pardinak. Jendiak, niak horatzen aso hori, jangelan eta atalatzen zabiela, holako, nire jangelan, ikastolan duen jala, pila batuz, atalatzen zabelan, honek lentejak haundi honek gaztelaniarrak edo izango zira. Zapaloie dienak, zapaloie. Horre, zapalauak. Eta nik horatzen az, esatena, nik honek eska gustatzen da, esaten dutzen nire ma, die, holako haundixak. Eta, nire txeko ezin txiki-txikixak. Eta orduan horrek, petzategaten dilista bastante arraruak. Baina, bai. Merkixo badie, baina... Bai, merkau badira. Baitu. Badauze bai, laranjak, gorriak, horiak, eta, dilistak dauz, askotarikoak, eta lekaliek bai. Eta nik uste dilista badala, lekalitatik eta umei eta gehien gustatzen zaien. Dilistak, bai? Bai, nik egia da. Edo dilistan txoixua. Hori gure etxean horrak horik ez dugu erabiltzen. Baina egia da, kuadriako lagunekin da holan itzaiten duzunean, da eltzekarien bat nahi duzunean prestatu, barrunekin beti abatzui beltza bai, bestatu txuriak ez, bestatzui ez da izan, eta txitxirioa bai ez, baina dilistak normalean, jende gehienei gustatzen zizki. Eta niri dilistak gehien gustatzen zizki, purean. Ez berdina zaporea. Aldatu iten da, niretzako ez dakit, eta txikitan, pixka, niko enitzen ez da jatun ono-onona, eta dilistak, amak bazekien asko maiten ninduen ez, niretzako purean jartzen zizkien. Baina bestela ere, dilistak jan aldionik, gure etxean, aster ez dizut esango, baina bi asterik behin, dilistak jaten dira. Ezkenen, lekaleen kontsumoak behin baino gehixeukan hemen esan dugu behera indauela, ez? Jendiak esaten dugu, edo pentsatzen dugu igual glamour gutxiko platerak diela, da bebai, proteinia jateko, naixau da bi azkenean, aragira jotzia, ez? Animali proteina jotzia, ez azkenean, buelta emon da segitxuan illa dauela. Baina, lekariek be, egositxa erosi zeikie olako kristalesko pototan, edo etxian egosi titau baten itzen diela lapiko askarrian, da gero hori gizatu baten, baina alda jan bebai, humus baten, entzalada baten, olako, entzalada hotza, entzalada epela, jarriek behitu olako bolonesa baten dako bebai, aukera ona da, eta lekaliak bebai gaur, ez dakit, gaur pasta, hau da garixena. Bai. Badakizu badola pasta bebai ointzitzen dagoela lekalian irinekin. Bai, txitxirioekin gainera, badaude holan gorriska batzuk iten dituztenak, eta bai. Eta horrek kristoneko petekadia hartzen dut, nik pentsatzenaren, izango zela pastan moruan, ez? Gari pastan moruan, izango zela 150 gramo pertsonako egun da, edo, baina hortan hartzen mozu, 150 gramo, txitxirio, pasta, gero jartzen dutzu olako saltza bat bebai, lodixa, horrek asetzen dutzu pila bat. Bera ez, hor da dauzien. Aitzakiarik ez daukazu, egia da, lekalek, eta bitu nik nire lagun bat egiten du, hartu eta beti botatzen izkio, ensaleia rusiarrari, txitxirio egozia botatzen izkio. Bitu. Eta hola bitu, lortu, berak hola lortu dela bere, nik uste berea da. Egia, nik probatu dut, eta ez da holan gehiagin nabaritzen, baina bere, holan lortu dut bitu, etxeko zumi, maionezarekin jartzen diet hori, eta hanek uste dituzte, hau zera, hau borobila, patata. Patata borobiltzen hildu, patata. Patata forma eman dut. Hori, patata forma eman diot, eta patata. Igual etxien badau, pertsonaren bat edo esango dauela, pasta, lekaliekin zelako, gauza sorua, baina, abiz, Italian badau plater bat oso tipikoa dana, pasta efagioli, deitzen da. Eta da horako sopa bat, eta da babarrun sopa bat, pasta motzakin. Eta orduan hori oso tradizionala da. Beraz, hau ez da inungo gauza lan txororik, benetan zentzua daukan saltza bada, eta ziur superona dagoela. Eta lehen txantzetan soja texturizatu gana, hemen aipatu du behin baina gehiagotan, benetan, espadizuet esaten, soja texturizatuak irindako boloñesa dela, zue jango zeinuten da. Zego, xua boloñesa, hau. Erra dago benetan da, gero, argazkera guzti nola induzun da. Baizera! Bai, oso goxua, eta aukera bat, bada, ze badao jende heldu pila bat, ero agian proteina aragiak eta holan, animalia proteina kentzen dizkietenak, eta garbi aldera jatera, hemen daukazu aukera bat, beste bat soja texturizatua, eta boloñesa bat,
Bueno, honekin behin bolognesain daukasunean, nik etxean egizan nolako sarteka handi bat iten dut. Bai. Gero, izozgaioan sartzen dut, eta erabilia duzu, pastari botatzeko. Inalduzue lasaina bat. Inalda dituzue gaurri nituen aran nitxiak. Kuiatxo txikitxo batzuk, bebai, betegarri bezala. Hori da, tipikoa, alberginia beteta. Horretan denetan boloñesa bat erabiltzen da, eta benetan oso ondo eratzen dela. Hemen, barazkiak gaurriko espresa, hau da, holako azkar-azkarra ingo duguna. Dilistak egosita daude. Hau, errezeta hau ere inalda dilistak gordinekin. Nola, azkenean zuek hemen barazkia bota dituzue, dilistak gordina bota, gero ardoa bota, gero salda bota, ze boloñesa beti salda eramaten du, eta utzi hor kosinatzen. Eta azkenengo momentuan, ja, dilistak egin daudenean, tomate saltza botako genioke. Orduan, ez duzu ezetan, potokoak, nik hauekin ditut, potoko batzuk, garbitin ditut, uretatik pasatu ditu gero, garbi, eta hauek, botako dizio hemen, hiru la vuelta, eta esan dagoan nik, normalean, ardo beltza botatzen diot, boloñesari. Hau, lurruntzen utziko du ardoa, pixkat, eta gero, tomate saltza. Eta bien bilartean nikon ja, ura irakiten hasi behar dana, gatza botako dio, beti pasta egosteko gatza beldurgabe bota. Eta irakiten hasten da momentuan, gure taiarinak, makarroiak, espagetiak, nahi ituzuena. Bukatiniak. Zintzu di bukatiniak. Horredi espageti potolo edo. Espageti potoloak? Bai, badoz, holan kiribiletan doazenak? Ez, batzuk egondik holan zuzenak eta egondik kiribilduta dauzena bai. Mundu bada, Mundu bada pastana bai. Eta egia da, dauzkazu neurri ezberdinak, ez da ize tamainotako lodierak, formak... Internetin irakorri dut, ez da egisa esango den zegoen formien abil ikusten, koiara honen tamainen arabera, esaten da, ez? Hau dara pertsona baten dako razio, baina hori gutxi da, ez? Zuk ikusi galdezeri hemen sartzen dira bakarrik, degustazioko razioa. Ez, badaude bestatzu dira borobila eta zabalaua, eta hor bai sartzen da razioa, azkenean pastarekin kalkulatzen da 80 gramo pertsonak erola. Nik lehen esautut 120 mar. 120 pasta, pertsona? Pertsonera arabera. Plater bakar moduan. Nemutila ez duz ikusi, horrek jaten dago 150 mar, eta... Ilarri jarra dauta. Ilarri jarra dago, argala dago. Jaten nemututazu? Bai. Jaten dago. Bueno, lagunok, hemen, utziko dugu lurruntzen ardoa. Lurrundu zaigunean, tomate saltza. Eta horre egongo da poliki, eta honek, paketean 6 minutu jartzen zituen. Nik, auskalo zen bat emango dizu. Ja. Egosketako ura da jarri otzazu apurtxo bat? Apurtxo bat bai. Beraiek, hemen, egia da argazki, zemat argazkietan ikusten denez, platerka bat espageti txuriak azpian, eta ero boloñesa saltza bat, ero lako zerbait saltza bat gaineti botata. Italian hori egiten ikusten bazaituzte, zan da, saldi baten burua, nola hori... Bai, jarriko zuen aldamenean, esaten zarenean. Bai, esate dute hori ez talein behar, inoiz ez. Hemen, albaka botako dugu, ostu batzuk. Imar dala, saltza ja itxatzita, hemen nahaztuta, jun behar dala, eta itxasteko hemen, zer da garrantzitsua? Ur pixkat, hemen dago, almidoia pastak bota diguna. Eta horrek lagunduko dau, ondo nahazten, saltzia eta pastia. Eta oin, hartuko dugu horrela. Aize, bestela oso lehor geratuko zen. Orduan, ikusten dugunean, horrek jatetxe italiarretan eta pasta daura oso krematxuta dauka, gainera, saltza kantidade, ez dakizu, dauka aukibi dagoena. Artistaria. Egia da nik ondo moldatzen die pasta iten, italiarrak, Itu, esatik izango da. Ez dakit segatik izango da. Urteak hortan eramatean, bueno, gero, beraiek agian zezango dute Euskaldun, eta baiten dute... Zerako bakaia buena iten da, Bai, ero saltza berdia beti atratzen zaie, puntuan, neurrian, ez da izerta, zenbat egiten dute? Nik uste dut, esperientzia garrantzitsua dela. Bai, eta horrela bai atara behar da. Nahazita, boloñesa guk dilistan egin dugu, baina beste boloñesa bat erabiliko genuke. Horrek, egokitzen dago erako pintza bat, eta sartzen dabe pintza, emateotzen bueltia, eta gero golan ataratzen dut zuen, dotore.
Bai, baina guk gailu hau daukago, eta hau, bueno, hone balio, bizkarrak askura iten izunean honekin, ras, hau, benetan, kriston inventua da, nik etxean nolakoa daukat. Flexibilia izaten basa igual ipurdi gainotan. Baina orduan hemendik itxen, ras, ipurdi gaino hortik heltzen da, ez da, atzetik, joan patria, asko zarreza da. Bueno, gazta... Hor oliba olio pikante bat? Bueno, oliba olio normal batekin ere, hori ere badaukagu. Ondo. Ondo. Botaio, beldu barri. Arrabiata! Arrabiata esan pikantea, ez? Hori... Bai, holan. Eintzen dut, rabia moten doztuna. Bai, nabere. Bueno, hau pixkatu horrela. Jaso. Eta hemen daukazu, gure tailarinak dilista boloñesarekin. Berorrek, bueno. Emaion. Mentxe, hartuko apurtxo bat, Labanakin ez moztu inoiz, esan genduen, Pasta, hartu horrela sartu, iskina batera eraman. Hori esan txakurren pelikulia jaten zabienak eta luze izanak. Eta jaten ze bikoteak, ez da esaten zuketan itxeko, Zuk zure bikotiakin itxeko, darik nediak. Hori da, bai. Uriakin burrukan ibiltzen gara. Hemen bueltak eta bueltak. Arratzaldeko esan, otxe guazela gu bueltak aben. Horako handisa. Bueno, zango harri bedertxi. Amitki, harri bedertxi. Ciao! Bambino!